Baina hori, zenari dagokionez, oso nahi izan da. Han hasi nintzen novela berria idazten, eta ointxe, udan hor nabila azkenengo, tokiak emoten novelari eta gustora. Ia ze informazioa ataten txaten, Kirmenen novela irakurtzeko gogoz daudelako, bat novela izango da, poesia liburua be, orain gitxi, atrata eta 17 urteetan idatzitakuek eta 17 segundu eder horretan irakurrita gero novela batekin zatozelakon barriro, eta zu ezagututa, Kirmen novela danak, esan duguna, esentzia hori dako zure liburuek, esentzia bat dako zeuri edana, baina ze ezberdinak dizen. Formaldetik, idaztiri emotentzazu garrantziz estalkizeri bebai, barrukuri bebai, ez dakiz zelan datorren, novela barrize? Hitz batekin esateko da marabili. Ez nahi duzan, zoragarri. Nik uste dut, liburu zoragarri izango dela. Zoragarri izango da. Nik idatzi dudan onena. Zalantzari gabe. Ara joan nintzen novela hau idazteko beka horrekin, 3 urte eman ditut idazten, eta nik uste dut bizitza bera bezala pasarte oso gogorra ditu, prestatu, baina gero punto zoragarri hori, bizitzako punto marabili hori badauka. Hasten da nola hango, nola egiten dudan nik hango ikerketa lan guztia, liburutegian, nola liburu zain bat egon zen 40 urtetan liburu bat idazten da sekula ez zuen bukatu, orduan zabaltzen ditut kutxak eta hasten naiz bere kapituluak irakurtzen, eta da sufragista bati buruz, Nobel sarirako hautagai izan zen, baina gero erabat baztertu zuten, arrazoi politikoengatik, esaten zuten oso feminista zela, oso, eta ez zuten zer jakina izan berari buruz, eta hori kutxoiek zabaltzean, neure buruari edo neure euskalduntasunari edo geure buruari edo Euskal Herriari buruz ere gogoeta egiten dut, eta hor ateratzen dira iraganeko gauzak, ze haurtzaro izan dugun, ze gaztaro izan dugun. Hasten da ez fikzioa izaten eta bukatzen da fikzioa izaten. Izaten zabiltzen, narratzaile lanetan zeu bazabiltz, zeure lana azaltzen. Etxetan zer dauen, azkenien historia, pertsonaia benetan existitu diren, pertsonai buruz idatzita zauzelako bai, eta ze gustora hartzen dien benetan jasotako gauzak liburu baten. Ze tresna nadan liburu iristeko gauzaskora? Dena oinarritzen da benetako tasunean, fantasia berare bai, edo distopiako novela hauek, eta danak dauden oinarrituta idazleak bizi duen errealitate horretan. Bakarrik egiten duzuna da, kaleidoskopia batekin egiten da moduan, pixka bat piezak mugitzen dituzu. Baina, eta gero libre utzi, irudimena. Beti oinarritzen zara benetakotasun horretan, eta gero azten zara benetakotasuna pixkat mugitzen, aldatzen. Geuk gure bizitzan egiten dugun moduan, gure bizitzari buruz hitz egiten azten garenean, azten gara gauzak bestera batera kontatzen, da, hau hola nesan izan, hobeto hola. Hau hobeto hola, amaitzut ematen hemen hobeto geratuko da. Bai, hau holan kontauko hobeto. Orduan novela hau be holakoa da, eta oso euskalduna da, jendea bere burua ikusiko du hor, euneko egun. Nabokovek esaten zuena, novela batek izan behar ditu 3 gauza, ikasi egin behar duzu zerbait, zeo zer, eta hor ikasiko du jendeak, emakumeen buruz, eta bere borroka feminista eta bakezaleari buruz. Gero, narrazio bat egon behar da, eta hor badago, narrazio, engantxa handiko narrazio bat. Eta gero 3. zen Nabokovak esaten zuen, xarma. Xarma iku behar duela. Eta hori irakurleen eskluzten dut, hori ez dakit.
Hori sekule ez dakizu, sekule ez dakizu. Ze ondo, esateraz nahi. Gero, pantalla batetik eitzen duelako gogoetak, bai aurrez aurre beste flow bat dago hemen, eta iristen zaizkit berbak bilatzeraino. Kirmen, esaten dabilako zuri buruz, eta portxu bete poema liburuen arira, eta karo, euskalduna, esan zune, liburuen euskalduntasun asko egongoa, eta reflejatuta ikusiko gara, bai unibersaltasun hori. Bai. Danadalako azkenien oinarri hori ez da, bizitza, maitasuna, eriotza, bakardadie, galerak, buzak, tristurak. Bai. Mundu guztian dauden gaiak azalduko dira. Eta naiz eta protagonista euskalduna izan, bai, jendeak munduko edozeinek irakur lezake hori, ez? Eta gainera, Euskal Herria ikusten da herri txiki bat bezala, bere hizkuntzarekin, eta gauza hori ere badago munduan, ez? Kezka hori hizkuntza zapalduak izan diren hizkuntzena, eta errezilientia diren hizkuntzena, eta hori orain oso urrengo mainstreaman ikusten dut hortik joango dala.